Bueno, Marina, nos va a contar qué aportaciones y aplicaciones trae la robótica social. Marina, kontatuko digu, robotika sozialak ze onura ekarri dizkien egoera zaurgarrian edo mentasun egoeran diren pertsonei. Pentsatze, uste duzue robot batek pertsona bat zain dezakela, nik uste nuen ez, ni zaintzaile izan naiz 10 urtez, nire bokazioa beti izan da pertsonen arreta, pertsonak entzutea, pertsonak lasaitzea, eta robot batek ezingo du hori inoiz egin. Hala ere, zaintzaileek gero eta denbora gutxiago dute beren lana egiteko, lan administratibo handi egin behar dute, lan logistikoak, eta gero eta denbora gutxiago dute pertsonak zaintzeko. Horregatik gure helburua konpain da, ba, zaintzaile horiei denbora pixka bat gehiago eskaintzea, liberatzea askatzea, ez da, ba, laguntza horrekin, eguneroko lanetan, aukera izan dezaten edo denbora izan dezaten egoilearrez arduratzeko. Compay Robotics enpresa txikia da, talde txikia du, bidarten gaude ezarrita, 10 pertsona inguru gabiltza lanean, robotikaren arloan egiten dugu lan. 2016an sortu genuen Compay. Robota, 30 urteko esperientzia zuen robotikaren arloko enpresaren zati bat erosi ondoren, eta robotak egiten ditugu, robot sanitarioak, baita ere logistikoak eta desinfekzio lanak egiteko robotak. Gure helburua da, funtzio anitzeko robot bat sortzea, horretarako premiak identifikatu ditugu lehenik eta behin. Ez, egoitzetan ze premia dauden. Eta premia horietan oinarrituta, hainbat ondorio atera ditugu, guk behar dugun robotak, pazienten eta egoilearen arteko, edo egoilearen arteko loturei eutxu behar die, zaintzaileen laguntzaz, zaintza eta logistika funtzio bat garatu dugu, nahiko genuke egoilearrei, hainbat motatako laguntza eskaintzea, adibidez, mugitzeko laguntza, gero erakutsiko dizuegu pixka bat nola funtzionatzen duen robotak, animazioa ere sartu nahi dugu, animazio egokitua, ba, adinekoen txat horretaz gain, beste modulu batzuk ere txertatu nahi dizkiogu, ba, pertsona hori laguntzeko azken buruko helburua da, ba, funtzioan itzeko robot bat sortzea egoitza bakoitzeko premietara egokituko dena. Probatu dugu robota egoitza sanitarioetan, adineko entzako residentzia batean, 12 hilabetez, egunero joan gara ara, Compay probatu dugu, eta 12 hilabete horietan ikusi dugu ze kaso dauden, nola erabiltzen den, esperimentuak egin ditugu funtzio bakoitzarekin, hobetu ditugu funtzio horiek, eta zaintzaileen gandik gertu egon gara, haiekin batera garatzeko, robota haien laguntzarekin edo buruz buru egiteko. Oinarrizko, robotaren oinarrizko funtzioi dagokienez, bada dibertsio zati bat, ez? Bada egoitzetan asko gustatzen zaie hau, kartografiatu egiten du robotak egoitza osoa, eta mugitu egiten da egoitzan barrena, eta hortik aurrena hainbat kasu ematen dizkiogu eta hainbat lan bai egoitzatik ibiltzen da, eta hor konturatzen da, ba, noiz dauden zaintzaile guztiak okupatuta edo lanean, eta aztertzen du zer gertatzen den. Robotak musika jartzen du, informazio ematen du, egoitzari buruz, adibidez eguneko menua, ze jarduera egingo diren egun horretan, zeinen urtebetetzea den, hori guztia eskain dezake robotak, eta beste 11 kasu, ez? Dibertsio ronda edo esaten dio, deitzen diogu. Eta
ba, giro lasaia sortzeko aukera dauka robotak. Bada, beste funtzio bat, bada, laguntza funtzioa, edo asistentziakoa. Ze, konturatu gara, pertsonen autonomiari eusteko, ba, mugitzeko aukera izan behar dutela horretaz. Hortaz, funtzio automatizatu bat egin dugu pertsonei mugitzen laguntzeko. Ez dakiz zergatik analde egin duen robotak? Barkatuko diguzu, alde egin aitzuen. Robotak ez du bateriarik eta joan da ba konektatzera, kargatzera, horretara zi joan. Bateria gutxi duenean hori xe egiten du, bere basera edo kargatzera joaten da. Esaten ari nintzen, ibiltzeko laguntza hori eskaintzen duela. De la persona. Sensoreak ditu pertsonen oinetan, eta egokitu egiten da pertsona horren ritmora. Ea, ikus dezagun funtzionatzen duen, oso bateria gutxi geratzen zaio. Orduan, robota ritmo horretara egokitzen da, nahi du estimuloa sortu, ez? Pertsona adineko pertsona mugitu dadin, ibil dadin. Baina testu inguru seguru batean. Robotak detektatu nau, antzeman nau, badaki hemen nagoela. Eta urrats bat edo pauso bat ematen badut, robotak aurrera egiten du, eta ni geratzen manaiz, robota ere geratu egiten da. Hemen badira, eusleku batzuk, asko landu dugu asistentzia ibiltzeko, oinez ibiltzeko funtzioa, fisioterapeutarekin batera dituekin egin dugu lan, prototipo hau sortzeko ergonomikoagoak dira eusleku hauek, doitu egin daiteke altuera, oso beharrezkoa, ba, helduak hobeto hel daitezen, esperimentazio fase batean gaude, ez dugu astu behar hori. Esperimentazio urte horretan ikusi genuen, erabiltzen genituen euslekuak ez zirela oso ergonomikoak, eta proiektu honi esker, aurten egingo dugun proiektuak, aukera emango dugu barroiek aldatzeko eta hobetzeko. Hori izango da aldatuko dugun gauzetako bat. Robotak oso harrera ona izan du egoitzetan, jakinmin handia sortu du, zerbait berria eskaintzen du, adineko pertsonak jakinmin handia izaten dute, eta gustatzen zaie robotarekin interaktuatzea, badira mugak, noski, esan dugu lehen ere, robotak wifia behar du, beraz egoitzetan wifia egon behar da, robotak funtzionatu ahal izateko, eta gainera kalitate handikoa da konexio wifi ona izan behar du, eta ez orain arte ba ez dira oso onak sareak. Horretaz gain, jendeak jakin behar du nola erabili teknologia berriak, horregatik trebakuntza ere behar beharrezkoa da profesionalen artean, eta hori ere ari gara garatzen. Zein da gure ibilbide horria 2022-ko? Aurten, gehiago esperimentatu nahi dugu robota hobetzeko, ibiltzeko funtzioa hobetu nahi dugu, asko ari gara honetan zentratzen, barretan, euslekuetan, ergonomian, nahiko genuke baita ere gure aplikazio ere mua zabaldu, barnean sartzeko logistika, hainbat lan robotizatu nahi ditugu, zaintzailei denbora gehiago emateko, ez hasieran ere aipatu dut hori da, gure helburua, eta eskerrik asko hau da guztia.